Kaixo, arratsaldeon, kafe eta guneko lagunak. Hemen bildu gara, gaur, irailaren 27an, kafe eta guneak azken aldian antolatzen ari dituen gure zuzeneko eta YouTubeko hitzaldietara. Hor pantailan ikusten duzuen moduan, jarraitu etxetik trebatzen gure YouTubeko kafe eta guneetik kanaletik. Eneko da nire izena, kafe eta guneko langilea naz, eta gaurkoan hemen ibiliko gara ordu erdiz solasaldi interesgarri batean. Beraz gogoratu, gaurkoa eta beste hainbat hitzaldi ikusi nahi badituzue, bizita ezazue gure YouTubeko kanala. Ekin diezaiogun bada gaurko hitzaldiarekin. Hala ere, gogoratu, YouTubeen bagaudela, baina baita ere, Facebooken, Twitterren, Instagramen eta baita ere gure kafe eta guneko webgunean eta baita ere gogoratu blog ere bat badekogula. Hor pantailan helbidea ikus dezakezue. Beraz, gogoratu guri buruz jakin nahi izanez gero, bizitatu gure kanal eta sare sozial guztiak edo bizita ezazue zuen herrian duzuen kafe eta gunerik hurbilena. Gaurko gaia zein da? Gaur metabersoari buruz hitz egingo dugu. Hau da, metabersoak zer den eta zer eskaintzen digun. Ez dakit inoiz metaberso delako hitza entzun duzuen ala ez. Berdin dio, gaurkoan horri buruz hizketan ibiliko gara. Izan ere, bai etorkizuneko parte bat dugu, baina baita ere jende askok gaur egun, ordu hauetan metabersoaren barruan sartuta dago. Beraz, gaurko gaia zuekin metabersoa. Zer da metabersoa? Azkar esateko edo ingurune bat da. Hau da, ingurune bat edo kontekstu bat. Hau da, gizakiok gure artean elkar eragiten dugun ingurune bat sortzea, alegia. Hau da, ingurune horretan esperientzia virtualak trukatzen ditugu. Hau da, imaginatu zu eta biok taberna baten gaudela, hor, kalean, zuzenean, baina ez, metabersoan ingurunea taberna izango litzateke, baina errealitatea izan beharrean zibererrealitate bat izango litzateke. Hau da, internet bidezkoa. Hau da, nire izena eneko izango litzateke, baina metaberso horretan, ingurune horretan ni avatar bat izango nintzateke. Avatar delakoa geroago ikusiko dugu. Hau da, munduak dira, inguruneak errealitatearen kopiak, baina mugarik gabekoak. Hor adibidez, metabersoaren olako irudi edo adibide bat jarri dizuet. Hau da, zuk nik adibidez ez dakit non bizinaz. Hor pantailan ikus dezakezue metaberso bateko hiri bat. Hau da, ez da erreala, baina metabersoan horrelakoa izango litzateke. Baita ere, hau da, imaginatu metabersoan lagunak elkarrera egiten, bata besteagaz hitz egiten, ikusten duzuenez, irudiak dira, hau da, hori ikusten duzuen hori pertsonak dira, baina avatarrak delakoak. Hala ere, avatarrei buruz geroago hitz egingo dugu. Ikasgelan, hau da, metabersoan, ikasgelan, klasea emoten, hor badekozue irakaslea eta hor badekozuez ikasleak. Marrazki bizidunak dirudite, izan ere marrazkiak dira avatar delako horiek. Baita ere, jolasean, adibidez hor ikusten duzue olako betaurrekoak jarri dituztela eta bata bestearen ondoan dauzela, baina baliteke bakoitzak jolas desberdin batera jolasten ibiltzea. Hau da, pertsona bakoitzak naiz eta batera egon, bakoitza bere munduan egon daiteke, hau da, bere metabersoan. Hala ere gero, metabersoaren adibide gehiago jarriko dizkizuet, kontzeptua ondo ulertu dezazuen.
batzar batean, hau da, metabersoan batzarra, eta bukatzeko hor badeko zue Sant Leo, Floridan dagoen unibertsitatea. Hau da, unibertsitate hori metabertsoko Second Life deritzon jolaseko erreplika da. Hau da, unibertsitatea bai existitzen da, baina hor ikusten duzuena erreplika modukoa da. Hau da, unibertsitate horren metabertsoko kopia deko zuen. Beraz, orain arte jarritakoak adibideak baino ez izan. Hau da, metabersoan zeuen burua kokatu dezazuen. Metabersoarekin jarraituz, hau da, bigarren errealitate digital bat da. Hau da, ni orain amel nago, zuekin solasean, zuekin hizketan, hitzaldi batean. Hau ze izango litzateke nire lehenengo errealitatea, baina nik baliteke metabersoan, hau da, beste bigarren errealitate bat izatea, eta ni hemen adibidez, kafetaguneko langileanaz, baina imaginatu metabersoan banazela ez dakit zein herriko erregea adibidez. Azken finean metabersoan zer egiten duzue lagunekin elkarreragin, lankidekin lan egin, gure bikotekin gozatu, eta lan egin bebai, baina guzti hori espazio digital batean. Hau da, bigarren errealitate batean. Batzuetan badirudi nahiko etorkizuneko utopia, pelikulakoa dela, baina jende askok eta askok ere, hau ere erabili egiten dau, gehien bat jolasetan. Metabersoa osatzen duten teknologiak errealitate virtualaren barne daude. Hau da, errealitate virtuala ere kontutan izan behar dugu. Gogoratu ere gure YouTubeko kanalean badeko zuela errealitate virtualaren inguruko hitzaldia beti ere. Hau da, errealitate virtuala zergatik? Ni metaberso batean sartuta egon naiteke, jolasean egon naiteke. Baina ni imaginatu orain lanean nagoela, metaberso hori ere hor jarraitzen dau. Eta naiz eta ni hor ez egon, baliteke nire lagunak ere hor egotea eta metabersoarekin jarraitzea. Hau da, elkarreraginean jarraitzea. Hau da, metabersoa. Bertan ni naiz eta ez egon, metabersoa hor egongo da beti ere. Ziberespazio hitza ere ezaguna egingo zaizu, ez? Gehien bat ere ziberespazio moduan ere konpenitu dezakegu. Hau da, gizakiak alkarrekin eragiteko moduan, harremanetan alegia. Hau da, harremanak izango direz, benetazko harremanak, baina zuzenean izan beharrean ordenagailuaren bitartez izango dira. Hau da, edo betaurruak ebak ipiniz, geure mugikorra erabiliz. Hau da, ziberharreman delakoak izango direz. Hala ere geroago olako argazkiak prestatu ditut, hau ere hobetu uler dezazuen. Hau da, azken finean, ziberespazioan sortu egiten dugun bigarren errealitatea. Nire lehenengo errealitatea, ni, hemen, eneko, hitzalde emoten, bigarren errealitatea nik sortzen dudan metabersoa, nire lagunekin batera. Ezagunak ala ez ezagunak, hau da, mundu guztiko jendeagaz egon zaitezke harremanetan metaberso baten. Eta nondik dator metaberso kontzeptu hau, begira, meta, akronimoa, Grezia hizkuntzako ondoren, hau da, gero, ondoren, gero, eta bertsoa, unibertsoa. Hau da, ondoren edo harago dagoen unibertsoa. Hau da, ni hemen nago, baina harago badago beste unibertso bat, eta hoize da metabersoa. Hau da, ondoren dagoen unibertsoa. Hori da, gu unibertso horretan parte hartzaileak gara, baina ni adibidez, eneko izan daiteke, nire izanagatik, baina gu horren barruan avatar delako bat sortuko dugu. Hau da, nire marrazki bat, ni bertan ez naz, hemen pantailen nagoen moduan izango ez, ni nahi dudan marrazkia izango naiz. Hau da, avatar bat sortuko dut,
eta avatar hori izango da unibertso horretan, metaverso horretan parte hartuko duen pertsona edo, hala ere aurrerago avatar batzuk ikusiko dituzue. Hor adibidez, ikusten duzue hor eskumaldeko argazkia, bor badekogu avatar dalako bat, hau da, identitate virtual bat, hau da, ordenagailu, bideojoko edo ziberespazioan murgiltzeko, jolasteko, guk aukeratzen eta sortzen dugun identitate virtuala. Hoize da avatarra delakoa, hortxe argazkia dekozue. Avatar hori identitate bati lotuta egongo da. Eta azken finean zer izango da, gure irudi bat. Geure antzekoa ala ez, baina azken finean geure irudia. Argazki edo marrazki artistiko bat izango da. Eta geroago ikusiko duzuenez, 3 dimentsiotan. Nahiko errealak izaten dira. Azken finean olako marrazki biziduneko pelikula bat izango bailitzen. Azkenean hori da, marrazki biziduneko pelikula moduko bat. Avatar, mundu virtual, sare sozial, webgune, edo ziberespazio, edo komunitateko pertsonaiak, hau da, gu komunitate batetako parte hartzaileak gara, baina avatarrak izango gara. Hor adibidez, avatarren nolako eredu batzuk jarri dizkizuet, hor asko dekozuez. Azken finean normalean baliteke edo askotan, avatar hori gure itxura izatea normalean. Hala ere, beste motatako itxurak ere hartu ditzakegu. Hori azken finean bakoitzaren esku dago. Baina ere, hor dekozuez hori avatar arrun batzuk. Avatarrak egiteko, sortzeko, zuek momentu honetan, itxaldia bukatuta gero, momentuan avatar bat sortu dezakezue. Azken finean hori ikusten duzu, kreatuavatar.com eta mugikorra hartzen baduzue, bai Play Storeen edo App Storeen avatar ipini eta hor badeko zuez aplikazio eta aplikazio asko zeuen avatar pertsonalak sortzeko. Bai, zuontzat izateko edo metaverso baten munduan jarduteko. Beraz, hori ere edozein momentutan sortu dezakezue avatar dalako hori. Bai, web orrialde horretan, hala ere asko eta asko daude. Egiteko errazak eta zuen eskura. Eta, nondik dator metaverso dalako hitz potolo hau? Begira. 1982 urtean, ez dakit urte horretan non zeundeten, gogoratzen duzue urte horretan non zeundeten, urte hartan Neil Stephensonek Snow Crash dalako eleberria sortu zuen, Snow Crash. Eta bertan metaverso hitza sortu zuen, hau da, unibertsoa birsortu zuen eta ziberespazio moduko bat sortu zuen bere eleberrian. Ziberespazio horri metabertso izena eman zion. Hola. Metabertso hitzak fizfiozko mundu virtual, kolektibo partekartu eta kanpoko errealitatearekin bategarri bati egiten dio erreferentzia. Azkenean errealitatea da, baina errealitate virtuala. Avatar hitzari ere hori ikusten duzuen moduan lekua topatu zion. Hau da, avatar edo identitatea, hau da, novela horretako, eleberri horretako pertsona bakoitza avatar bat zan, eta avatar horren atzean identitate desberdina zegoen. Eta eleberri horretan, labur bilduz, ze gertatzen zen, begira, Hiroaki Hiro zan protagonista. Hiroari Hiko bere eguneroko bizitzan, bere bizitza arruntean, pizza bainatzaile bat zen, hau da, pizzak banatzen zituen bere herrian, baina gauza da, berak, olako zibermundu bat sortu zuela, hau da, metaverso bat, eta errealitatean pizzari bat zen Hiroari
Irok, bere zibermunduan, bere metabersoan, printze gerlari samurai bat zan. Imaginatu aldea, ez? Pizzalari eta printze gerlari samuraia. Eta bere metaberso horretan, bere mundu horretan, virus baten enigmari aurre egin behar zion. Horretan datza eleberri hori, nahiko interesgarria da, eta metaberso talako kontzeptu hori ulertzeko oso erabilgarria izan dezakezue. Beraz, Neil Stephensonek Snow Crash. Hor adibidez, pantailan ikusten duzuen moduan, liburuaren portada jarri dotzuet, eta ondoan badeko zue, hori, pizzalaria zena, bere metabersoan gerlari samuraia. Hau da, bere lehenengo bizitza pizzalari eta bere bigarren mundu horretan gerlari samuraia. Horretan datza, gehien bat. Metabersoaren barruan, eredu edo kategoria desberdinak topa ditzakegu. Hau da, joko eta mundu virtualak. Hau da, metaberso gehienen atzean jokuak daude. Jokuak eta jokuak. Hau da, gu pantailan jolasean sartu egiten gara eta murgildu egiten gara jolas horretan. Avatar baten atzean. Ingurune virtualak dira eta gu mundu virtual bateko beste pertsona eta elementuekin harremanetan murgiltzen gara. Hau da, imaginatu ni ere samuraia naizela. Nik mundu horretan parte hartuko dut, beste samurai batzuekaz harremanetan jarriko naz, misioak emango dizkidate eta helburuak bete behar ditut, eta azken finean betiko jokoak. Hau da, beraz, hori, azkenean normalean jende askok eta askok jokoen atzean planteatu egiten du gai guzti hau. Adibidez, hor, bi jokuen ereduak edo adibideak jarri dizkizuet. Aplan, hau da, etxe, bulego, lur, salerosketa, negozio eta etekina. Hau da, ni negozio gizon bat naiz, zibermundu edo metaberso horretan, eta nik negozioak egiten ditut, eta komunitate baten barruan etxeak saldu, dirua irabazi, dirua galdu egiten dut. Beste adibide bat, Among Us. Hau da, imaginatu espaziontzi batean tripulazio talde bat dagoela, eta ibilgailuaren, espaziontziaren funtzionamendua gainbegiratu behar duela. Imaginatu norbaitek espaziontzi hori saboteatu egin behar dauala, eta egiten duela. Gauza da gu avatar edo pertsonai bat sortzen dugula, espazio horren barruan joku horretan sartu eta murgitu egiten garela, eta sabotai horren eruduna topatu behar dugula. Gauza zera da, nik jolas horretan avatar baten atzean sartu egiten nazela, murgitu egiten nazela, parte hartu azken finean, baina zeuek ere beste avatar bat sortu eta jolasean sartu zaitezketela. Hau da, bakoitzak bere ordenagailuan edo mugikorrean edo tabletean avatar baten laguntzaz jokoan parte harko luke. Hori baina ez da, azkenean jokuak eta jokuak. Gero, Second Life. Ez dakit Second Life edo bigarren bizitza dalakoa ezaguna egiten zaizuen. Second Life, geroago irudiak jarriko dizkizuet, baina begira. Second Life, mundu virtual berri bat simulatu egiten duen programa. Hau, programa deskargatu egin behar duzue zeuen ordenagailuetan. 3 dimentsiotan, 3D, eta betiko moduan avatar beten bidez. Hau da, zure komunitatea sarean sortzeko aukera. Hau da, programa deskargatzeko aukera dezue, zeuen avatarra sartu eta bertan imaginatu, hiri bat sortu, herri bat sortu dezakezuela. Eskola, negozioak, ikastetxea, ibilgailuak, zuek dana bertan sortu dezakezue. Izenak esaten dauen moduan, Second Life, bigarren bizitza bat, zeuen eguneroko bizitza, baina interneten barruan beste bigarren bizitza bat, mundu virtual bat, metaberso azken finean.
ispilu munduak. Kategoria edo ereduen barruan badekogu bebai ispilu munduak deritxon metafora. Hau da, ispilu munduak zer dira? Mundu errealaren irudikapena forma digitalean. Hau da, mundu erreala, adibidez hor, pantailan ikusten duzuen San Juan de Gaztelugatxe dalako irudia, baina nik San Juan de Gaztelugatxe nola bilatu dut? Google Earth pantailan ikusten duzuen moduan. Hau da, Googleen programa hori erabiliz. Azken finean, San Juan de Gaztelugatxe eredu moduan eta hor dekogu, hor bertan, baina guk ordenagailuaren bitartez, tableta edo mugikorra dela medio, forma digitalean ikusiko dugu. Hau da, ispilu munduak direla medio. Hau da, azken finean ispilu munduak metafora bat da. Hau da, errealitate areagotuan oinarrituz, etorkizunako gizartea azaltzeko metafora. Adibidez, avatarrak marrazkiak dira. Eta badirudi, etorkizuneko irudiak direzela, ispilu munduekin gauza berbera. Guk munduko parte bat ikusiko dugu, baina forma digitalean. Hau da, errealitatearen islada izango dira. Hau da, islada, holako erreflexu edo islada bat, baina islada horren atzean, azken finean, errealitatea dago. Bez, azkenean, hau erabilteko modu asko deko zuez, baina honenak zeintzuk direz, Google Earth edo Street View aplikazioak erabiliz. Hau da, mundu erreala, baina mundu erreal hoien irudikapen virtualak. Azken finean, azpimarratu beharrekoa da hori, virtual kontzeptua. Google Earth eta Street View. Edozein momentutan sartu eta froga egin dezakezue arazorik gabe. Hor ikusten duzue, Google Earthen, holako mobilean, adibidez, mugikorran, smartphonean ikusi dezakegun irudia. Adibidez, hor mundua dekogu, baina zuek herriak edo herrialdeak konkretuki topa eta ikusi ditzakezuez. Adibide moduan, hor badeko zue, ingeles ez dau, holako programa bat, Underworld of the Outerra Engine. Hau da, programa bat da hori, software bat, eta mundua isladatzen duen jokoa da. Hau da, hor adibidez, hegazkina ikusten duzue eskerraldean, eta eskumaldean zelaia. Azken finean, errealitatea da hori, baina errealitate virtuala, eta programa hau dela medio guk mundua ikuskatu dezakegu, baina beti ere era virtualean. Hori ikusten duzuez, hori argazkiak ez direzela benetazkoak, virtual kutsua dutela. Biek, baita hegazkina, zein zelaia. Askotan ere adibideak eta argazkiak ipiniz, hobetu lertuko ditzakezuez holako kontzeptu guzti hauek. Honekin jarraituz, hau da, errealitate areagotua deritxona ere. Errealitate areagotua, errealitate areagotukin sortuz, hor argazkian ikusten dozuen moduan, betaurrekoak behar ditugu, hau da, errealitate hori ikuskatzeko betaurrekoak behar duzuez. Hau da, holako aparatu teknologikoak. Nik behin, Galakoko kazetagunean, froga egin nuen, holako betaurreko batzuk utzi zizkidaten, eta nik nire aurkian jesarrita nengoen, baina nik hor banengoen holako ez dakit nola esan, aquapark batean murgilduta nengoen. Eta naiz eta nire lekuan egon, nik hor betaurrekoak ipini eta programa bat dela medio banengoen aquapark baten jolasean. Gauza zera da, zeuek betaurreko hauek erabiliz, errealitate areagotuan murgildu zaitezkela. Hau da, edozein errealitate virtual, bizi, betaurrekoak ipiniz. Ez dakit, inoiz jarri dituzuen, baina aukera bat duzue frogatu. Izan ere, eragina edo nahiko sentsazio errealak ematen baitituzte. Naiz eta zeure alkietan jesarrita egon,
sentsazioa nabarituko duzue, benetazko sentsazioa. Hau da, errealitate areagotuarekin jarraituz, hor adibidez, ikusten duzue olako telefono mugikorra, eta telefono mugikorretik olako gaztelua irteten dela, betaurreko hauei esker, tresna teknologiko hau esker, dimentsio berriak sortu ditzakezuez, eta gauza berriak ikuskatu. Hor adibidez, olako azken finean zer lortuko duzue, errealitatea eta errealitate digitala nahastu. Eta olako helburuak nahiko politak izaten direz askotan. Hor adibidez, badekuzue olako adibide argi bat argazkian. Hor ikusten duzue, eskerraldean, imaginatu tipoa badagoela lanean, baina betaurrekoa jarritan dituela, eta guk ikusten ez ditugun gauza asko, berak bertan ikusiko ditu. Imaginatu bertako gizon hori tipo hori, badagoela tresna batekin, makina batekin, elkar eraginean botoi emanez. Edo imaginatu eskumaldeko aurra, badagoela dantxan, ez dakit olako teatro batean, eta guk naiz eta ez ikusi, betaurrekoa jartzen ditu, eta badago beste errealitate batekin elkar eraginean. Hortxe adibideak dauzkazue. Ereduekin jarraitu, live login. Ez dakit kontzeptua ezaguna egingo zaizuen. Gogoratu, egunero internet erabiltzen duzue. Ordenagailua, tableta, mugikorra, dana erabiltzen duzuela. Pribazitatea. Kontutan izan pribazitatea dalakoa. Izan ere nahiko garrantzitsuena da. Gauza da, guk egiten dugun guztiaren atzean olako aztarna digitala uzten dugula. Hau da, nik 10 lekutan sartu naz interneten egunkarian, ez dakit non, bestean, eta guk ere aztarna uzten dugu. Aztarna digitala, eta honen atzean balau live login dalako kontzertu. Hori da. Kontzeptu hauekin jarraituz, eguneroko bizitzari buruzko datuak biltzen dituzten sistemak dira. Hau da, guk egunero egiten duguna bertan gorde egiten dau. Estadistika moduan. Nola, imaginatu olako smartwatch bat erosten duzuela. Olako erloju inteligente horiek geure bihotz tanpada, geure dietak, geure lowordok eta baita gure lokalizazioa kontrolatuko ditu. Beraz, live login horren atzean dau. Hau da, estadistika moduan guk utzitako aztarna digital hori gorde egingo dau. Hau da, gure eguneroko jardueren erregistroa, gure eguneroko diario edo egunkaria, osasun autokontrola, hau da, guk gure osasuna imaginatu kontrolatzeko geisten ditugun aplikazioak hor daude, live loginen barruan, imaginatu betiko hori kuentapasos edo geure urratsak kontateko aplikazioak, edo zenbat pausu egunero ematen ditugun kontrolatzeko aplikazioak. Horren atzean live login dalako kontzeptua dekozue. Gauza da, honen atzean beti ere hardware edo tresna teknologikoak dauzela. Bai smartwatch edo bai olako mugikorrak. Izan ere, mugikorretako aplikazioak eta smartwatch horiek kontrol hori eroango dute, gero estadistika moduan gordetzeko. Eta guzti hori, aztarna digitala, azkenean geure pribazitatea. Beraz ere, horrekin ere kontutan ibili eta aintzakotzat hartu behar dozue. Errealitatea ere gutekin jarraituz, betaurrekoak, lehen aipatutako betaurrekoak, hor dekozu ez argazkia, eta, azkenean betaurreko horiek edonork erosi ditzake, eta mundu virtual horien barruan
elkar eragiteko nahiko erabilterrezak eta, esperientzia berria izan daiteke. Zeuek zeuen etxeetan, mundu virtual berri batzuetan barne sartzeko gehien bat. Eta smartphone eta tabletak ebai gogoratu ere errealitate virtual edo areagoturako erabilgarriak direla. Gaur egun ikastoletan, eskoletan, hezkuntzarako nahiko erabilgarriak dira. Horretarako beti ere aplikazio batzuk jaitsi behar dituzue. Hoiek erabili ahal izateko. Gogoratu ahal ere gure YouTubeko kanalean errealitate areagotuari buruzko hitzaldia ere hor gordeta duzuela, bai gazteleraz zein erdaraz. Bietan dekozue. Smart glasses, smart band, smart watches, gogoratu gaur egun denetarik dekogula. Eta azken finean hoiek erabiliko ditugula zibermundu hauetan sartzeko. Mundu virtualak, metabersoa. Metabersoagaz jarraitzeko orain adibide batzuk eta argazki batzuk jarriko dizkizuet. Pizkanaka bukatzen joateko. Hortxe hurrengo adibideak eta argazkiak. Second Life, bigarren bizitza. Hau da, komunitate virtuala da hau. Betiko agua batarrak izango dira eta horretarako gogoratu Second Lifeko horrian sartu eta programa deskargatu edo jaitsi behar duzuela. Hau da, mundu virtual baten barruan sartuko zarie edo sortuko duzue. Eta bertan, zeuek kalean eta lagunekaz egiten dituzuen eguneroko gauzak egingo dituzue, baina errealitatearen barruan mundu virtual horretan egingo dituzue. Hau da, dantzatu, ikasi, eskolara joan, unibertsitatera joan, lagunekin, hor adibidez argazkietan, olako ereduak edo adibide argiak dauzkazue. Ikasi, dantzatu, lagunekin, danatarik egingo duzue. Jan, bazkaldu, afaldu, telebista ikusi, baina metaverso horren barruan, Second Life edo bigarren bizitza horretan. Horizon Worlds. Hau azken finean, Facebook edo Metaren metaversoa da. Hau da, errealitate virtual bat, metaverso bat. Hau da, murgiltze teknologiko bat, eta bertan esperientzia sozialak bizitzeko aukera izango duzue. Arakatu, jolastu, sortu, jendea ezagutu, baina beti ere metaverso baten barruan, bigarren bizitza baten barruan. Horizon Worlds, hori. Azken finean, Horizon Worlds Metaren, Facebooken, olako saiakera bat da metaversoa jokuetatik aldentzeko. Eta metaversoa joku bat baino gehiago dela esateko. Azken finean metaverso askotan jokuekin erlazionatu egiten da. Baina Metaren edo Facebooken helburua zein da, metaversoa danok erabiltzea. Zeni azken finean, nik ez dut jokorik nahi, baina hori da Facebookek egin nahi duen. Hau da, metaversoa jokuetatik aldendu. Azkenean, dana ez da bideojokoa. Bideojokoak baino gauza gehiago ere badira. Hor adibidez, argazkia jarri dutzuet. Hor jendea dago eta jende horren komunitate bat sortu egiten du eta komunitate horren barruan danetarik dekozue. Azken finean komunitatea, herria, hiria edo auzoa. Eta bertan, bizi lagunak, auzokoak, lagunak eta senitartekoak, bigarren bizitza azken finean. Bukatzen joateko, aintzakotzat hartzeko hainbat kontzeptu. Gauza da, datozen urteetan, errealitate virtual berri horrekin lotzeko gailu berriak atera egingo dituztela. Imaginatu, mugikor berriak, betaurreko berriak, smartwatch eta danatarik. Beraz, gauza da, oraindik metaversoagaz gauza asko pendiente dauzela. Eta oraindik ere teknologia aurreragotua behar dutela teknologia mota hau nagusitu ahal izateko.
Hau da, ez gaudetenak metaverso batera konektatzetik oso urruti, baina oraindik bidea luzea da. Izan ere azken finean, nik momentuz badakitzen da metaversoa, baina ni ez nago metaverso baten momentuz sartuta. Nik momentuz badekot nire bizia, ez dekot beste bigarren bizi bat. Eta nahiko utopikoa dirudi, pelikula utopiko moduko bat, baina imagina dezakezue biztanleak bakarrik eta esklusiboki mundu virtual batean bizitzea, hau da, nik mundu virtual batean egotea, metaverso batean, baina gela baten barruan bakarrik. Hau da, ispilu mundua edo benetazkoa imitatzen saiatuko dena. Hau da, metaverso hori benetazko mundua kopiatuko dau. Hau da, imitatuko dau, baina arazorik gabe. Hau da, nik nire benetazko bizitzan arazoak dauzkat, baina metaverso horretan, bigarren bizitzan, ez dekot arazorik. Ba, imaginatu, olako, azkenean hori badirudi nahiko utopikoa dela. Ba, imaginatu urte batzuk, ametik ez dakit, 2022an gaude, ba, ez dakit zein urtetan. Ba, imaginatu olakoa gertatzen da. Hau da, bakoitza bere metaversoan sartuta egotea, eta hor bizi izatea. Nahiko utopikoa da, badakit, baina, bueno, beti ere da olako misterio kutsua hor, azken finean hor usteko. Ba, hauze izan dana, gaurkoz, metaversoa, Second Life, bigarren bizitza, mila esker hor egoteagatik, gogoratu hemen gaudela, geure sare sozialetan edo baita ere zuen herrietan, kafe eta gunetan, eskerrik asko bertan egon arte, gogoratu ametik aurrera itxaldi gehiago dauzela, eta urren arte, mila esker ondo izan eta espero dut gozatu izana. Agur!